Eskerrik asko, ceremonia laiko honetara hurbiltzeko kortesia izan dezakerako. Berroi urte baino gehiago joan dira lehendabiziko novela argitaratu nuenetik, eta ezagik orduan aurkezpenak egiten ziren, beti gogoan. Gogoan dudana da, Euskal Liburua garrantzi gehiago zutela orduan, ez da? Euskal Liburua mundura etortzea pozgarri zen, Euskal Dun guztionzat. Gaur liburu gehiegi ere ez ote dagoen, ez da hain festa. Batzuk, nire kintakoak zeatenok edo gazteagoak ere goratuko zeaten nola gure liburuen soziologoak kontaketa egiten zuen eta nola esaten zuen ba, literaturak liburu erreligiosoari gain hartu dio, gero narratiba poesiari gain hartu dio, Imosa Solak esan baitzuen, zera hori, harreman hori, narrazioa, poesia gainen zenean, poesia irakurtzen zuenean, hori etzala garapen seinale, eta hori joan ba, alegia, iruditzen zait, garai batean zentzu gehiago zuela liburu bat euskaraz argitaratzea gaur baino. Nik ikasi dut aipatzen ba Montañenena, novelan zeharen beste aldiz ateratzen dena, Fede Onez idatzitako liburua dela, hori seguru. Eta ez dut uste esan beharri dagoenik ez dela idiotentzat idatzia, hori seguru. Baina, esan behar dut, eta gainera sinesten dut dago ere, ez dela aspergarria, ez dut uste dut aspergarria denik. Uste dut, badagoela hor tentsio narratibo bat, ez da, badagoela, narratze teknika bat, edo nolak ere irakurlea, ez engainatzeko, laguntzeko, hogeita lau kapitulo raino behintzat, edo liburua bukatzeko.